Arratzaldeon, ero eguerdion, ero egunon Euskal Herria, eta agur, oporretakoaz. Abai. Hondik ez? Ni hondik ez, ni bixan noia. noia. Jalo, Saio inbarraldu. Bueno, bai. Parrandago guekin zatoz? Beti. Baina, lehenengo txorieneko saioa bukatu. Bai, eske, osaiek garritu ditugulako, bestela, ez da hori ere. Bai, denboraldiko azken saioa ostirala dugu, ekaina badoa, eta gu ere oporretan goaz. Baina aurrena, Patrek aurreratu bezala, bihar ez da ingo ditugu. Nirea, udanako balio duen zerbait izan aldala, beroa zeinotza jana duzuela, ensalada berezi batekin lagunduta. Hau izango da, feta eta tomatetxo, ero txerri tomate pasteltxo batzuk ingo ditu, ensalada batekin lagunduko ditugunak. Hau azteko. Eta Vitalik... Nik Italia aldera, jokotz. Italia eta Asia aldera, hori izango da kombinazioa. Zeba, nola izango da aztera? Agurra emoteko, engot, katxo pepe pasta tradizionara, baina gero ingo itxut arrautza berezi batzuk, soja saltzan. Betxo. Bien arteko nahazketan, nik uste guzteko jatzula. Seguro, baietz. Lagunok, az gaitezen denboraldeko azken txorienekin, eta lehen errezeta, horrela joango da. Gopor batean feta gazta jarriko dugu eta sardezka batekin pixkat birrindu. Bi arrautza gehitu, ondo nahasi. Gazta eta ekilore olioa gehituko du eta bere nahasi. Irina, legamia hautza eta oreganoa gehitu, ondo nahasi. Eta tomateak lautan moztuko ditugu, baratxuri pixkatekin da, oliba olio pixkatekin ondu eta hauek ere nasketara. Labeko moldetxoetan sartu eta ordu erdiz 180 gradutara labean erren. Azagorria xerrafinetan moztu eta hau nahasiko du azenarioekin, zagarrekin, urrekin, txitxirioekin eta bukatzeko gazta pixka batekin. Olioa eta ospinarekin ondu eta zerbitzatu gure pasteltxoekin batera. Horrek urra die, ezke mendik ikusten zuia betaurrekoa behitxula, pentsatzen zila txitxirio lehorrak. Eta honek egositxakoak. Ez, hauek urrak, berez, errezetan itxaurrak sartzeko asmoa neukan, baina ur batzuken euskan, dagoneko, esaten denboraldia, uda guztia ez nauzazu hemen utzi, eta urroiek erabiliko ditu, baina bestela, itxaurrak erabil behar nituen. Eta egia da, gaur ingo entzala hau, negu aldera eramaten gaituela, baina, beti izan duguna, txitxirioak udan jateko aukera onba da hau. Eta negozio txitxirioak asagorriak enduta, eta niri asagorria pila gustatzen zait, gaina bakizue olioa eta botatzen digunean da ospina, testura erabat aldatzen duela, marinatu moduan iten da, eta, ni asko gustatzen den zerbait da. Orduan, lehenbizi, hartuko du, eta feta gazta hemen pixkat, mamurtu eskuekin, eta sardezka batekin birrindingo dugu pixkat, baina ez gehiegi, ez dugu itxiko lan, gure bat ez dugu egingo. Eta hemen, bi arrautza gehituko du, eta pixkanaka gainerako osagaiak botatzen jongo gara. Hor, behi gazta bat, nik kasuntan ementala ekarritu gala, gero olioa, bizkotxo, pastel bat imar dugu azkenean. Eta bizkotxo batek izango dituen osagaiak batzuk badauzka. Irina, koipe bat, eta arrautzak. Eta gero, gero saporea mandu nahi dioguna, kasuntan gazta eta tomateak. Primeran, tomatia akordatzen zara nun erosiosun? Tomatia dendan. Dendan? Bai, dendan. Supermerkatukoa? Ez, dendan, frutategia? Bai, baina, orduan hobeto. Egia paketean etortzen ziren. Bai, ez da, egia da. Granelean honek, txerriak, aurkitu dituzu, nik ez ditut fruta dendan holan saltza itxuste, igual paketetik danak atara, eta hor, pakete handi baten saltza itxuste, ez. Baina, nik granelean eroste itxut beti. Baitxu, bai. Eta oso goxuak. Tomatiak egia da, ospia daukala supermerkatuan erosten badozu, horregatik galdetzen otzun, normalen ez daukala zapore haundirik be. Hori entzuten da, ez gaur egun entzuten jendia, tomatia non eroste zulan tomate zapore ona aukitzeko? Sasoia bada, naizen batzu, supermerkatuan, sasoia bada tomate onak ere egoten dira. Sasoia danean. Claro, horre bola erakoak eta horrek batzu, Hombre, hori da, ze tomate hartzen duzu, ze badaude, ere jaten ditugu batzuetan, bengo baserritan eta hartutako, segun nungo supermerkatu txikietan eta egoten dira. Baina hori, noiz hartu behar da, hemendik aurrera. Ez ditu hartu behar, martxoan. Orduan, zaporea ez eskatu hori, naiz eta edozein pegatinan jartzen dute ez. Horrek ez da. Alataben nik, egia da, justo nire fruta dendan, ekartze dituztela Almeriatik, Gabonetan, neguan, neguko raf tomateak, eta horrek kristoneko zaporia dauki, Isa presixuan be, igerri dala, baina oso goxua dauz. Eta bestela, egia da orokorrean supermerkatuko tomate bat, apirian, ez dala izango zaporearen
bueno, erregia. Orduan, hor trukotxo bat... Presioan zuk esan duzuna. Bai, legunen trukotxo bat irakurri nagoen. Bota. Ez dakit hori egia izango dan, zain ere apur bat arrarua pentsatzen gat. Baina, izango zen, tomatia. Xerratan moztu, Vale. gero gatz pila bota, gainetik, Vale. eta oskaiura eruen ordu batez. Vale. Orduan, horrek ingo dagoena da, bere ura askatzea, eta holan saporia be kontzentratzea. Eta gero hori entzalada baten jartzea. A ber, gatzak egia da danai altzatzen dio zaporea, baina gehiago ez, tomate horrek lehen berez zapore gehiagiri ez basaukan, hone magia ez dut uste egiten duenik, Gatzak nola ez, zapore altzatuko dio, baina hortik gehiago emateri tomate batek ez dauka nahi, froga itea, nik ez dut egin froga, baina holan entzun da, Bai? ez dakit zentzu gehi, bueno, agian, Agian bai. Basauen liburu bat, da deitzen dela erderaz El perfeccionista en la cocina, San Julian Barnesena, eta da gastronomia liburu bat, baina bakarrik ditu 2 edo 3 errezeta. Gehiago die, bere kontakizunak sukaldaritzan inguruan. Vale. Ze bera, bueno, sukaldarixa da hor kontatzen ditu, holan, anekdota desberdinak. Eta bertan, errezetako bat, nik txorienen egin nahuela, da tomateak krematan. Eta hori neguan asko gomendatzen dago itxia, ze horrek baiz altzatzen dauela zapore dana. Eta izango zen tomatiak lehengo gurinetan erregozi, Bai? holan, txigortuta dauzenian alde batetik, esne gaina botaten da, Vale? holan estali arte, eta hor usten da plop, plip, pil, gurosun bezala, hor usten da 45 minutuan. Eta bihurtzen da holako, holako gauza goxo bat, gero azukra purtxo bat eta gatza purtxo bat botaten jako, eta holan, ogitxi gorki baten gainean, tomate krematxo. Eta horre daukat tomate sapore bat, intentsua oso ona dauena. Alatabe, udan, zigorrek esan dabena ba, sasoian jan, hau da, udatik aurrera, eta udan gainera hemen Euskal Herrikoa bada, udan berandu hau jaten bazara, hobeto, hemen noiz jarri ditugu, ez, horrek, barruan dauzen tomateak ez, kanpokoak, netxean San Isidron jarten dira, hau da, maiatzak 15 inguruan, holan urtegotzetan igual berandutxu hau, ekaina hasieran, baina hortxe jarten di orduan. Noiz alditxugu horrek jan, ustaia bukaeran, da abuztu hasieran. Egia da hemen, Nafarroko Euskal Herriko baratza handia Nafarra da, eta maiatzean eta Nafarroko tomate honak nik jan izan ditut, eran, guraldiak lagunduta, lehenago ekoizten dituzte. Galdera bat, hemen jente asko esatik, tomatea mosteko, zer behar da, zer da oberena, zestak izan, esatu dut, laban batekin, espadu ondo mosten, hor zuku guztia atatzen diozu, zerraskoa, bai, zerraskoak beti mostuko dizu, baina zerraskoak zuku pilo atatzen du. Honena, laban bat ondo zorroztuta dauna. Zezuk, zerraskoa hartzen baduzu, moztu egiten du, baina, ikusten duzu, zuku askoz gehiago ateratzen du, laban zorroz batek baino. Honena, laban zorroz bat erabiltzea, ondo zorroztuta dauna, eta horrek, garbi, eta ez du inungo zukurik, hemen ikusten duzu etana. Nik baukat, marka bateko laban bat, marka horrek atarazen kolekzio bat, deitzen zala, mostu ezinak. Eta bertan zauzen bat tomatia, da, enez akordaten baina, holan, 3-4 elikagai, nun antza oso gozaia zan mostia, saia. Por ez tomatia bezala. Eta zan, xerraskoa, baina xerraskoa ginak dira txikinak. Eta hori, ondo zorroztuta be, niri hori pentsatzen jat, brutala. Karo, tomatia bakarri mosteko laban bat erosi biozu. Baina, frikia bazara, aurrera. Eta hoberena, danetarako erabiltzen duzuen laban hori, ondo zorroztuta izatea, eta laban horrekin, moste ituzola. Alata bezigor, zorrozteko be, arti aukibidea. Bai, jakinin behar da, gaiuak, gaur egun saltzen dituzte gaiuak, nahi berresten dutenak. Batzuk esaten daue, teknikan arabera be bai, hori ez, labana zapustu zaikela, edo... Hombre, ez badakizu, laban bat popatik hartzea bialdu altzauke, eta nik bialdu nuen behin, labanak jatetxeaten lanean egin, da etorri zan txiruligiko tipo bat, eta tipoa txiruli egiten dutenak. Ideia askorik ez zaukan, da labanak, horrelako labanak eman genizkion, eta horrela bueltatu ziren, hau da, ia laban guztia jantzigun, eta bai, momentuan mozten zuten, baina 2 egunetara kamutxak. Orduan, Japoniar batek erakutsi zen, hasieran ez da ona, gehiegi horrela jartzen, harrian egiten badugu, ez? Horrela egiten badugu, momentuan bai, gero moztuko du, baina gero zeituan kamusten dira. Aldala, gehiago izan behar da, pixka eta atzamar bat sartzeko moduan. Eta izan behar da, marrazki baten egin da, izan behar da, holan, izan behar da,
zeituan bat. Zaila, hori, berak marrazki batekin gaina saldu zian, Eta kontua da, bueno, gaur egun, badaudela non zorrosten dituzten, eta badaude batzuk, bueno, bere lana hain ondo ez duten egiten. Errezeta hontan, nik tomateari egiten didana hartu, eta horrela, moztu, eta ero oin baratxuri pixkatekin eta oliba olio pixkatekin utziko dut hemen ontzen, eta gero naziko dut hemen. Gogoratu, bota duela feta gazta, gero beste gazta birrindua, ekilore olioa, eta ero falta zaizkit hemen, tomatea, esnea bebota behar digu, eta lehorrak. Osagai lehorrak. Baratxuria txiki moztuko dugu, eta hau ere, tomateekin, zenietzako tomateak eta baratxuria da. Udako manjar handienetako bat. Oliba olio txorrota batekin. Hori da, dauen gauzarik onena. Aratabek gaur zigorrak ingo dauen errezeta, berez dau pentsauta edozein soberakinekin eitxeko. Hau da, etxenako zula hori kuiatxo erdi, tipula laurden, eta holakoak horrek aprobetxatzeko, ez? Azkenian, zuk tomatia... Hemen sartu aldik egula horiek, kipula izan ezkero ere, hemen sartu aldugu, nahi duzuna. Da, soberakinekin kosinatzia egisa da, ondo dauela, ze bakitu zenbat jan botaten dan urtero. Urtero, milioi tonakan. Asko, mundu mailan, Euskal Herri mailan, mundu mailan, orokorrean. Mundu mailan, bai. Mundu mailan, milaka. Beratzireun da, 31 milioi tona. Horrekin familia batzuk elikatu alditugu urte batzuetan, Pentsau. Orduan, hori zaborrera bota baino lehen egia da, etxietan, aprobetxa baldogula, egia da, izurrite horren zatia hundixa etxietan pasatzen dela. Hau da, elikagai industriak asko botatzen dugu, baina asko be etxian eitzen dugula. Orduan, etxian bota baino lehen, zenba gauza enleiken soberakinekin. Honan, truko batzuk. Adibidez, kosinatutako janariakin errez da berrixak asmatu. Arroza holan txurixa egozixa sobratzen bajaku, lagungarri bezala, barazki arrain edo oiesko apurtxo batekin salteatuta hori zerbitzatzea. Gero zora jokula, hori barazki batzuk edo, hori aldoguin, empanadia batzuk betetzeko. Aldoguin krema bat, birrintzeko eta hola krema bat eitxeko. Egozitxeko lekaliekin, humusa, hori beti izan da, gainera, ez da bakrik txitsirioekin eitzen, humusa tradizionala bai, baina egin olako pateak, pate vegetalak beste lekale batzukin, eta gero, aragizatixekin, hori da, eta aragizatixekin, beti da, nik egin ditugu kroketak, egin ditugu fajitak, eta holako gauzak. Ezurrekin, saldak, eta holaxe, gero beste truko bat bada, azkenean ez badozu zehose janbier eta bi egunetara dauka iraungitze data, hori aldozu izozgailuan sartu eta iraungitze data hori lusatu. Lusatzen dozunean edo izozgailura sartzen dozunean zehose guk hemendik beti gomendatzen dotzuegu jartia zer dan, azteko, eta bestetik noiz jarri dozun oskailuan, ze oskailua be ez da holan gauza bat aldozuna sartu hor da. Da, hora, 3 urtetan zabaldu, 6 hilabete, 8 hilabete, da hor egoten dira. Oskailuan jun, beti berritzen jun behar da, ustutzen joan eta gauza berriak. Eta, barezkiekin, bebai, eta jenteak barezkiak, bi itxusi daudela, pure batein, pureari bota edozein barazki, ze jendeak batzuetan ikusten zizu, nik letxuga, ikusten dut pixka ximela dela, letxuga botatzen diot barazki pureari, hor botatzen ditut tomateak, erremolatxa baldin badaude ere sartu, guk botatzen joan behar gainen oporretan egun batzuk erotan olakoa, nik daukat bekoka joian barazkiak eta duten dira, eta handa ondanarekin pure bat egiten dut, eta gero hori sosgailuan sartu, Patrik esan duen moda, banatuta, eta hor daukagu, pure zoragarri bat, nahi duzunean jateko. Eta gero? Hemen, legami hautza eroa altzagarria bota diogu, gero oreganoa, eta oin esandakoa. Tomateak, olioarekin, baratxuriarekin, barrura. Piper beltza, beldur gabe, zaporea eman behar dugu honi, hau da, 8 buelta gutxienez. 16 soiaz, 16 sortzi. Eta izan bat eman dizkiotan, holakon bat. Eta gero, nik gaur ingo ditut, hemen dauzkat, erretilua hauek banakakoak, baina nahi baduzue, hau, egitea luze batean, gero moztu, aukera daukazu edo zein, boro bila, laukia, koroa formakoa, nahi duzuena. Honen nik banakakoetan ningo dut, baina zuek olako edo zein erretiluetan nik. Eta banakakoak olan erosua diela eta, ez? Bai, hori da, barraziokoak.
hori, erosua diela. Lehen esan duguna bebai, holan, soberakinak eta aprobetxatzeko, nire ustez ezinbestekoa da antolatzia. Hau da, aste antolatuta, normalian jendiak erosketak itxeko eta egun bardin aukeratzen dago. Hau da, zuk aukitzen bozu oituria, zapatu goizetan joateko, edo martitzen atzaldetan, isa beti astero, denbora berdinean itxen duzu. Eta gero, niri gustatzen jat antolatzia jana eixa bakarrik 4 egunentzako edo. Ez dut aste osoko menua itxen, baizik eta astelenetik ostegunera edo, ze gero asteburutan egisa da, soezela, ez dakin ora, baskaltzera, aman etxera, martitzenean sobrau jatzula, zehose, ez dakizek da, holan gero 3 egunetan itxen jolastu, eta bakarrik erosi, egunian bertan biotena. Ja, baina hori gu auzokoak garenak, ni auzo txiki bateko naiz, gure auzoan ez zegoen ezer. Eta gu izan gara beti, zapatuetan, larun batetan, amakotxean gote ginen, eta egiten genuen, ia aste guztiko erosketa. Eta hori ezagutu du, ez? Arategi txiki geneukan, eta ero Maria Jesusen denda, eta Maria Jesusen denda zegoena. Zan larrialdi baterako. Egisa da, ogisa eta egunerokoat hartzeko, baina beste 4 gauza ze euskan, baina holan, ohitura geneukan beti erosketa handia eta auzokoak ez dauka zuenak ezer, hori, baserretan bizienak, hori ohitura hori, mantendu du, hastian behin jun, eta erosketa potente batein, da gero bestetan, herrira jute mazara, baina bestela. Eta ontxe dana zabali daukagula, baina adibidez, arrasaten, Mondrauen lehen, asokia, eguaztenetan eta barikutan izaten zen. Orduan, eguaztenetan izaten zan asoka txikixaua, eta gero ostiraletan bai egoten zala merkadilloa, arropana, eta gero asoka saltzaile pila bat etorten zela merkatura, da euren postuak jarri, da orduan, ostiraletan izaten zan, nire etxian, izen zanean erosketa haundixa. Bueno, hemen ikusten duzu moduan goraino ez dut betetzen, ze honek altzagarria eta dukanez, gero gora ingo digu. Orduan, erdia baina pixkat gehiago beteko dugu, eta holako silikonazko moldeak ero espa dituzue, hartu eta gurina eta irina eman, eta orduan ez aizue itzatziko. Labea 180 gradutara daukat, eta hauek ordu erdi beharko dute handiek. Kontutan izan hori askotan denborak eta ez da berdina. Nik hemen jarriko ditudanak, askoz bajuabak izango direla, ero hemen jarriko ditudanak. Ero ez dauka zer ikusirik, olako, egiten baduzu erretillo luzenga batean hori luzenga dana, hori bizkotxoana, ero budinena, hor, pixka denbora gehiago eta nola jakiten da nina dola, betiko labanan sartu, eta garbia ateratzen danean, egin da gongo dira. Orduan, aurrena, txikiak atarako ditut, haueko eta 5 minutu, eta honei, ordu erdi dutziko ditut. Ondo, saioa amaitxu baino lehen, ondegan falta dela. Ja, oporreta joteko, desiatzen zaude biteli. Hortxeaukot burua. Baina, supermerkatu edo denda kate haundi bateko jabiak botaz itxunola deklarazi batzuk, hemen egin gauenak berba, eta zeberak esaten zaren 2050 sukaldiak desagertu ingo ziela etxietatik. Claro, berak interesagatik esaten zaben, zeberak jaltze itxu asko janadiek prestatzekoak olan mikroin laban da olakoak. Orduan, horregatik esango zauen, baina Eustaten arabera, Euskal Rixan, 2003an, pertsona bakoitzeko pasaten zen ordu bat kosinatzen, 60 minutu, egunian. Bai, egunero, hori da. Eta 2023an, 10 urte berandu hau, hori 5 minutu jeitxia, 55 minutu. Ez jate oso larri pentsatzen, baina, 5 minutu, holan jaisten bagara, eta hau, honek bizkortasuna hartzen badau. Bai. Pentsau, azkenean hor pentsau egunian, ordu batei asko pentsako jako, baina hor dau, kafia prestatzia begoizetan, dau dana gozarixa, baskarixa eta afarixa, eta ordu bat, ez da asko, Ez da inbeste. Ez da asko, orduan... A ber, gero horregia da, ongo dana jendea batzuk egiten du, nian nahi egiten duena, inbertsioa, aste bukaeretan hartu, eta aste guztiko lan egozketa luzedun errezeta guztiak aste buruan egiten ditu. Orduan, hori demaduzuek, gero egia da, astean zehar, baina alduzuela beste dana askarra, ez? Arraia erarautzestatua, o xerran zerbait, xerran bat ero sartaianei, baina beste luzeak asteburu egin ditu. Karo, baina hor, asteburuan ordu gehiago sortzen. Edo bestela, egunian bertan, naiz eta egin gozarixa, baskarixa, faixa, bakarrik afal orduan egin, bakarrik errezeta bat, eta horrekin afaldu, da hurrengo egunerako bat taperrean, lanerako edo, ez? Osondo. 25 minutu sartu izkiot, ze aurrera beste nahi ditutatera, eta oin esan dagoa, ensala bat ingo dut. Ensala askar bat, eramango dela hoxe, asagorria, eta sartu dut asagorria hor geneukalako, eta zebilen esaten lagundu ataran azazu hemendik, eta hau jarriko du, eta ero hori, zenarioa hor daukat, zenari ingo duguna da,
olako zuritzeko gailu batekin hartu, serra finak atako izkigu, zaharra ere olako serra finetan, eta hori izango da, gaurko gure ensalada. Oso ondo. Eta, sukaldiak nik uste desagertu ez diela ingo, baina egia da, arkitektuek eta diseinatzaileek eta badabizela ikusten olako joera bat hori zela aldatzen dan diseinuan. Eta dauzela egokituak gaur egungo bizitza estilora. Adibidez, gaur egun jendeak naixau itxu, bakarrik 2 zu jarri, 4 biharrian, edo 6 biharrian, olako sukalde txikitsuak jarri. Gero daukagu estremoa, gure taldekide batzuk, ez da horrekin ados. Bilatzen ari dala, gero eta hundiagoa, orduan nahi dut bat, baina ni, eta ona hori, nola da, jate etxe batzu badukate, gaina da, tamaino gure lauki hau, eta mailan bertan dana bera da indukzioa, hemen dauz esolako puntu batzu markauta, eta hor sartei bat jarri, eta zua ematen diezu, eta hori da ametxetakoa, baina hortako guarte bat behar dut, eta gure txeko sukaldeak ez du ematen hor. Bate daki. Diru asko irabazten dugunean. Nos fight. Etxe salatu beharko nuke eta bertan guztuan. Aldaketa danako ez die txarrera, ez die sukaldeak txikitzen dienak. Adibidez, lehen saborra botateko, sabor bat egoten zan, holan ertaina izaten zala, eta gaur egun egoten die, saborrak haundixauak, hori ez, birziklatzeko, kristala, papera, plastikoa eta organikoa, behintzat, hori etxe isadanetan bereizten da. Gero, ez dakitzen batek ez ospetutako dabien hori, baina, behintzat, olako joerak bebai tendentziak badauz. Ez dakit, onera, ez? Bai. Garai batean, etzan ezer reiten. Orduan, hortik gaur, hobetu du, eta asko hobetzeko daukau. Eta esaten da bai, badaola tendentzia bat, zuk bakitzu ikusi itxusulako seriak estatu batuetan, eta zela daukien gela bat, pixu bakoitzeko edo edifizio bakoitzeko, garbigailuak eta dituztenak eta sekadorak eta... Jentea hiltzen duten tokian da, hanbeian. Zegoen mesedez. Komedixaketan, ni komedixakin nago, komedixetan ez da ino behiltzen. Pelikuletan hanbeian egiten dute, holako... Baina horrekik bakizue, jendeak igual ez daukala garbigailua etxean, eta badauka holako gela handi bat, eta bizilagun danekin, elkarroan atze oso holako gela bat. Eta orduan, holako tendentzia bat bada, estatu batuetan behintzat, eraikin bakoitzeko edo pixu bakoitzeko sukalde, aman komuneko sukalde handi bat izatea, ostal batera joaten basara bezala, eta bertan aukitzeko zure txoko txikisa. Ze igual etxean ez tozu hainbeste erabiliko, baina noixian behin kosinatzea biozu. Orduan, bat txikisa auki biharrian zure pixuan, handi bat danontzako, eta listo. Horre futzia, ni neu ezaututan nolakoa naizen. Eta ja nere bikoteakin garbigailua ustutzen duen bakoitzean izaten ditugun kontuak. Ja, beste norbait sukalde batean bakoitza bere manikin eta ez da nik aguantatuko nuken, agian bai, baina... Ez beste remediori bai, baina aukeran nik nahi bebai nahi xaut neria. Bueno, asagorriai, esan dakoa, gatza, oliba olioa, eta ospina botako diogu, eta olako masajetxo bat emango diogu, eta ikusiko zau, kurruskari, kruz egotetik, pasatuko da, malgu egotera eta biguntzera. Baina horretako, behar dago esan dago, oliba olio on batekin txorrota da bat, eta ospin pixka bat, eta gero hau utziko dut, jungo gara gainerako zaila botatzen. Hazen aria zagarra, eta hauekin, gazta daukat, gaztazar bat, pekorino bat ekarri nuena, ez da, inoiztik, hori ere oskailu hartze behia, lagundu. Hau da, soberakinekin enjakoa, esan dago. Bai, hori da, gaur txorien badoa oporretan, eta oskailua ustu behar du, ala nola. Gaur txorien badoia oporretan, baina bihar egun garrantzitsua ospatzen da, eta bihar da arrotasun eguna. Da, zergatxiko ospatzen da ekainako 28an? Bota, ze gertatu zan? Ze gertatu zan ekainako 28, baina oindala pila bat urte. 1969an, alegia, New Yorken basauen olako taberna bat, Stonewall Inn deitutakoa, eta bertan batzen ziren LGTBIQ+ komunitateko pertsona pila bat. Eta bertan polizia gerturatu zen, eta, polizian kontra matxinatu ziren. Eta horaz izan, deitzen dana, irautza La Rosa. Da, gainera, guk bai, hemen Euskal Herrian 10 urte berandu hau, izan ginen gure matxina da propioa, esan dezagun, 1979ko ekainak 10ean, zerbitzutik kanpo zauen Guardia Zibil batek, hilein zauen Francis, izeneko transformista bat, errenterin.
Beraz, gainera, gure lankide Julenek, honnei, egin jotza dokumental bat. Bai, Honein inguruan egin da dokumental bat, oso politxa dana, inkognita deitzen dana, eta bueno, oso interesgarrixa da, gainera festival desberdinetan mugitzen dabil, eta... Eta horregatik ikusten gaitu aberastu indalako eta ja ez duelako txorienen gehiago ber, ze gaur Julenen azken eguna da. Bai. Eta nik enekin segatia. Baina, zigor, eske, ja, Julenen txisteak nik uste jendeak faltan botako falta behar ditxula. Ba, bueno, ez lasa ez utan jarritzen du hemen, bueno. Egotza gomenaldi txikitsuak Julenei gure txistiekin be, ez gara al nivel horretara helduko, baina bai, gure gidoilaria 3 urte terditan izan dan Julen Gorosabelek uzten gaitu. Pena hondiz. Ez, ni benetan nik faltan bota betzapia. Zuzara zirikatzaile bat, baina zigorre bai, pila botako dau faltan. Nik azkenean ez da gizati, baina kariño hartzen diozu, azkenean. Eta ez dut ulertzen zati, zenba buruko minetan, goratzen zara, 6 kokotxetako bakaia hogeta, zer izan zan hori? Bueno, Julenek emezkigu oso... Anekdota pila. Anekdota ona. Bai. Berez hemendik Julen, besarka daundi bat, eta sorte hon, bizitzan, jarraitzu kafia hartzen, eta... taperrak eskatzen. Esto aurrutira, gure Julentxo, eta ikusten dugu bakoitzia esango dugu. Eto, wow. Bueno, azen horia, jak, listo. Hemen sartu du, eta ez dugu behar inungo gaiu arrarorik abiteko, nahi baduzue makiltxotan, eta nik hemen, bai, zagarra olako, bueno, azido batero holan erabiliko nuke, Granny Smith olako bat, ez? Hori da, olako bizi puntu bat emateko, eta hau ingo duguna, makiltxotan, moztu, eta baita, gure ensaladari gehitu, Orduan, bueno, hau, ondartzara eramateko ere, balio digun, errezeta bada, eta gero ikutuna eta nortasuna emango dio, bueno, hemen dugu gazta, olako gazta lehor batek, idia zabal bat erabila dugu lasai asko, oskaioan hau bezala protestan ari dan edozein gaztak balio digu, baina izan da dira potente bat, Oso ondo. Bueno, bixar, arrotasun eguna ospatzen dugun hontan, LGTBIQ+ komunitateak, euska, bueno, 3 kezka edo 3 eskakizun. Hobe esan da, aurten, bata izango zen pertsona trans eta ezbitarren nortasunan onarpena, onarpena absolutua, zehor, egon zen, bueno, onarpena egon zen, baina horren atzian be, egon da, atzerapen pila bat, orduan, bueno, horren onarpen totala. Gero, azken aldi izan ere bai, entzuten dira gorroto diskurtso pila bat, eta horren etenaldia, ze ematen dago aurrera biharrean atzera goia zela. Eta zenba gauzatan. Eta gero plumofobia desagertaraztea, ez? Plumofobia eskenean da, luma aukitzia edo modu femeninoan zure diskurtsoa edo zure jasketa edo izatea, eta azkenean hortan bebai gorroto pila bat dagoela. Orduan, bueno, hori aztertzia apurtxo bat bakoitzak bere burua, eta horre, 3 berez txorinetek bihar hor egongo gara, arrotasun egunean topera. Bueno, lagunok, ensalada, listo, esan dako, hemen ur batzuk, intxaur batzuk nahi duzuena, hemen, bueno, gero erreste aldera jateko, pixkat zapalduko itugulan, moztu gabe, pixkat holan zanpatu, eta hauek ere, barrura, eta noizean behin sartuko dulan, ahora sartzen ditugunean, bueno, ikutu kuruskaria saborea ere, ni urrak asko gustatzen zait, maite ditut urrak, eta, ni, sekula beti jan izan ditut, urretxan azpitik, eta ez ditut lehortzen utzi, eta batez, nola ez ditut zula, lehortzen da, kalterik ez ditut egin, ez diate kalterik. Berde dauzen nian hor jate dituzu? Berderik ez, erori die, ja, orduan eltze denuta daude, urtsintxe jaten baituzte guk zeratik ez ditut jango da. Bueno, gatz pixka bat, lehen bota diot, beste pixka bat, beste olio txorrotada bat, botako diogoni, ospin pixka bat, eta badago ateratzeko azkenian, lehen ibile dudan gailu horrekin, azen horia zuritzeko, ero pusketak iteko, gazta olako atal batzuk. Hori zerbitzatzeko garaian, ez? Hori zerbitzatzeko garaian. Bai, ointxe, ja, zeituan, ointxe. Ja, dauta. Nik esan minotzun. Oporretan goazela, Viteli, oporretan goazela. Esan minotzun, 12 minutu geratzen diela, baina, baina, gero, epeltzen utzi bar genituen, ze hauek egia da, hotzak, zein epela jan alditugu. Eze potxoluak niri, honek gustetan gageixau. Bai, esan dako, batzuk 25 minutu izan ditu, eta bestak 30. Eta hau da, bueno, gazta probatu dut ni bat, eta nabaritzen da,
gazta daukatela, bai. Osa, indarra dauka. Bai, azkenean, hemen, 350 gramo gazta bota diet. Orduan, gazta aldetik potente. Bueno, agur ona itxeko txorieneko sasoi honei. Hortan dara, lurrea, Mariota. Plater bat atarako zuen. Bai, aber, isiltzen nahi zen bengoz, da... Zuek ere desiatzen egon zaten, nire porretan joteko. Hori zuk esan dozu, Bai, noski. Bale, hemen, nolengo du, bitu. Jarriko du. Bat, horrela. Gero. Hemen azten die kreatibidadiak. Bai. Tomateak, ekusteko, gogoratu, txerri tomateak indizkiula, gazta, bai. Holan. Eta, ensala pixkat, lagungarri moduan. Oso ondo. Hemen, kolorea, atzo pixkat esaten genuela, ez? Barazkiak nun sartu ez deula jakiten da. Bau da, beste modu bat, barazkiak sartzekoa, eta kasu hontan, entzala moduan, sasoiarekin pixkat, ez? Eskatzen duen, sasoiak eskatzen duen zerbait, ez? Freskua. Hemen. Eske, kamarak ez du, tomateak, feta, eta gure tomate eta feta pasteltxoak entzaladarekin. Horto. Hau, eskuakin ensalada jateko, sardezka berko. Eskuakin no dame. Biten, imeses. Tori. Txamos. Ez dauka besta gaizta zapore badauka, baina lehen esan dozunean. Eta tomatea, rapatu diozu tomatea? Tomate bai, bat sartu dut hauan. Tomatea da belartxuak eta... Dena batera doanean. Txe belar sartu datzazu? Horean. Oso ona. Bai. Eta honekin be? Lagunok, beste aukera bat, eta zuek, etxeko soberakinak hartu, eta plater batean jarri. Bestela, pastarekin, Patri? Itxoin jaten nabilta. Bale, pardon. Eta soberakinik ez badin bakotzue, pasta gazta rautzak, eta nik proposatutako errezeta. Esan dakoa, Italia aldera joango gara, baina, gero Italiatik egingo bolan salto handi bat, Asiara, eta... ja sartu bina ben, baina errezela kontau bikote. Ikusten zituen emozionautan, lagurpen gabe, hau da, gora, gotarrak azken egunean. Ja, eske oporrak nahi ditxetartu, ez. Lehen hau errezeta bukatuko, eta hau izango da, espagetiak katxo epepe erara arrautzarekin. Eta zela nengo, holaxe. Soja saltza azukriekin eta gatzakin nahasiko. Eta bertan arrautzen gorringoak 3 orduz ontzen utziko itxugu. Pasta egosi, gazta birrindu eta piperbeltza motraioan txikitu. Sartagin baten piperbeltza su modelian txigortuko, eta gero pastan egosketako koiarakada bat ur bota. Gaztakin gauza berain, saltza bat lortu arte, eta pasta ina dauenean piperbeltzakin eta gaztakin nahasi eta arrantza gorringo batekin zerbitzatu. Berez, aprobetxauz, bor dauela, gatza eta bota hotzat, hala, pasta barrura. Kontau, 10 minututan bukatuko dana. 10 minutu? Ez daki. Tik-tak, iru tik-tak. Hori zenbei erakustetet segunduak, diela tik-tak bakotza. Bueno, hemen soja saltza, hau etxetik egin ekarri doz, bestela 3 ordu hemen itxoiten ez ginenengo prixa haukauta. Vale. Baina, soja saltzai, azukria eta... Eta gatza soja saltzai, bai, Pixka, soja saltzai ja, gatza desenta hauka, Bai. Vale. Ia zelan geratzen den, bestela, gero probatzerakoan esango txot babitu, hainbeste gatzaz jako bota gero. Vale. Baina, printzipioz, hori da errezeta. Eta gero ingo itxugu gorringuak sartu. Lehen apurtu jaten ez, bat, vale. Holan hartu gehitxut eskuekin, da holan ibili biharrien. Katxi pepe pasta errezeta, denboraldi honetan egin genuen, eta orain, egia da, berritzaia eta ikutu honekin nik probatu nahi dut, hola nola geratzen den, arrautzana, behin baino gehiagoten ditu arrautzako lan sojatan, eta erabat aldatzen dira. Zerbait, krematxua geratzen da,
erabat testura gainetik olan geruza bat bezala iten zaio, ez dute holan, esferifikazioa deitu gehiago izango zen, baina bainite zaiona gogortu iten direla pizkat kozinatu esango genuke. Pelikulatxo bat, edo. Bai. Eta gero, hori, barrua krematxu geratzen da, eta hori nero, atara arrautzatik nazten dituzue, badauka bere bisipkutua, sojak ematen diona, eta baina alduzue, hemen errezetan baten ero egin dugu, baina, hori, erabili beharrean arrautza, arrautza beste modu bat, hau da, egin genuen, olako krema bat, gero bota genion, eta zuringoak egin genituen, bera bai, goratzen zen, frigitu egin genituela, eta gero, gainetik bota genizkion. Eta, bueno, beste, aukera ezberdin bat, eta horrekin, patata tortillak eta ni dastatu izan ditut gaur egun horrek, Ferran Adriak zigun moduko kopa batean, patata apar bat, eta gero, botatzen bai zue, gainetik, berdin da honi, hilar bat zuei, arrautza galdarrestatu bat jartzen diezuen, edozeik gauzari. Horrelako gorringo batzu jartzen baizkiozue, benetan, ikusgarria ze gozo geratzen dan, eta soja saltza, garai batean, kosta itezen lortzea soja saltza. Zaina gaur egun edozein dendatan, belar dendatan edo, aurkitzeko oso erraixa da. Ikusgarria dana da, piper beltzan, usaia. Segitxuan etorri da, eta hemen bai komeni. Olako bai baduzela, baina alako kopuru atalateko, hemen txat, bueltak eman bizara ditzen, berez, hobeto, holan, piper beltzaleak zuzenean motraiura sartu, apurtxoa zabaldu, eta holaxe. Ni enaz oso salia, honek espezia potietan eta etorten dinak ja, eotua torrena. Ez daukaz ekusi. Ez, eta ontxe, ingo duguna, piper beltza, ontxe, txigortu ingo. Zaporiak altzatzeko. Hori da. Bai, hemen egin alduzu gainean, nahi baduzu lehenengo aldeak pixka txigortu, beraien bakarrik, eta gero eotu, kontu gehiago euskin behar duzue, eotuta arrotzen badituzue. Orduan, eta gazta ikusten dudala, eta ensalada ikusten dudala, bakizu horri bilen ezela gora eta bera, ensaladeria gazta gora gozta da bera. Azkenean, ez digota gazta, eta... Gazta larra izauken horreke... Bai, ez horretik izan da, buruak olan, ez dakit, bera bakarrik defentsa moduan, esan du, txikito, honek gaztan ikua bazekak, eta ez zeu gehiago bota. Hemen, etorten da, segitxuan, piperbeltzan usaila izugarria eta ikusgarria da. 6 gramo dauz. Beraz, bada, eta azkenean karbonara bat zela itzen da, gaztakin eta arrautza egin, ez? Pasta hau, itzen da, gaztakin, urakin, egosketako urakin eta piperbeltzakin. Eta lortzen da olako saltza krematxu bat, azkenean, honek daukan koipiak eta urak horrek, emultsio saltzatxo bat lortzen da, eta oso goxua dau, beraz, ez du bihar inungo olixorik, gurinik, esnegairik, ez ebe, saltza krematxu bat lortzeko. Izena berak esaten du, katxio, gazta, pepe piperbeltza, orduan, hemen bai erabiltzen dara olako parmegiano bat, pekorino bat, hemengo gazta hundu batek eta lehor batek ere balio digu, Idia zabal holan lehor bat geratu zaizuela hor oskailuan aztuta, hori ere erabili alduzue, olako mantxako edozein gazta, azkenean, aldala ondo urtzen duen bat, badaki guardi gaztak eta horren ondo ez dutenak urtzen, baina, ura da desente botatzen zaionez, orduan, zerbait krematxoa, eta ez da egunero jatekoa. Hau bai da plater bat, esaten dana, kontundentea, alegia. Bada, 150 gramo gazta hementxe berritzen abel, beraz? Badie batzuk, baina, hori, noixian behin. Bai, urte berezi izan dugu, agurren urtea. Gure zuzendari Alberto Arizkortak utzi ginduen txorieneko alma materra bere izan zen unen harima, Julen egusten gaitu gaur. Zuk uste oso txoriene... Urte denboraldi bukaran beti iten diolan anekdotak, jartzen diolako bideo tonto ematzuk, olako eta egiten dio guk. Aurtengo baukazu zerbait jolan anekdotan bat berzia. Ontxe zuzenia galdetuta enaz, akordatzen hori, lehenago galdetu ez da zuni prestatzeko. Aurten bada anekdota moduan, zuri ja, arrautza gutxo apurtu dituzula bidaietan, hori berritzaia izan da. Bai, egia da. Baina arte... Datorren urtean igual, kotxeko karnetata daten dut. Ostra. Hori da, holan, Zorionak, ez tegia izango biteli. Igual bai. Animaltan abil. Bai, Hemen txegura botakotzat. Vale. A ber, eta dudarik,
Egia da, garraio publikoa gaur egun oso ondo daukagula eta, baina toki batzuetara joteko eta, bueno, Biteli, zuk txoriena etortzeko... Klase praktikoak zuk emango estazu, ez? Ez hau estazu? Bekatuta dago. Hemen txe. Hori lehen pabelloietan, poligon industrialetan iten zen, baina gaur egun ezin dut. Ezin da? Ezin dut, ez. Jo, ikusten atzen hor gogoak, oitxura txarrak erakutziko nizkizuke. Nik karnetara jonitzenean atatzen lehengunean praktika egiten jonitzenean, eta ea esku holan, lehioan holan beste eskua eta esatzia tipoa. Zer, pixat kotxean ibili, eta dara oitxura txarrak, orduan hobeto, berarekin, lehenengo egunetik, praktika berarekin, oitura txarrak hartuko ituzu. Holan, auzo txikitako jendeak eta, bueno, hor, bakizu, lehen, arrestasun gehiagokin uste zen, lehenengo eta traktoria uste zinuten, gero, aparkatzen bakarrik, hartu eta txaurrien aparkatzen, besterik. Zukolan anekdotarik baukatzu urtengoak. Aurtengoak, bat, egia da, hemen gurean eskerrak ez dituztela jartzen, moztutako gauzak. Egia da, ze moztutakoen artean, mosketaren bat ere agertuko zan. Hau da, batean, eta konturatuko zineten, norbait tirita batekin agertzea, eta lehen etzegoen, holako gauzak eta, bueno, telebistako... Holakoak egoten dira. Egoten dira, baina... Esan, Biteli, bota. Zigor, piper beltza, ura bota hotzat, eta... Hemen egosketakoa, garantzitsua. Egosketakoa, hori da, hemen, gazta, eta gero ura be, bueno, botako txau ontxe. Vale, osea, saltza bat inbar duzu azkenean, bueno, hone da lamana, ez? Piper beltza hor daukagu, eta saltza testura hartzeko urarekin jolasten jungo, ez? Hori da, orduan gutxinaka, botako txau, egosketako apurtxo bat. Ona, eta hola, loditzen den arte edo, krema bihurtzen den arte. Oso, ondo. Hemen, behin baino egiten esan dugu. Har dezagun ohitura, pasta, paskaltzen hasi behar garenean orduan egitea. Ze gaur egun, esan dugu, espageti batzuk badaude 6-7 minututik, 10 minutura. Kalkulatu noiz eseri behar garen, eta momentuan egia ez da kostatzen ezer, egia da, gustatzen zegula aurreratuta izatea, baina, bueno, pixka eta aurreratzea, lehena aurreratzen baduzue, bueno, emaitza ez daukazea ikusik, eta azkenean da, katxarro bat gutxiago, ze bestetara, bueno, ireztontzia ero zikinduko genuke, oin gaur egunko, bitu hori erakutsi da, hemen erakutsi dugu, esaten dutena, hori entzungo zen duten, hemen da, izate dute batzu borobil bat, eta hemen, hori dala razioa bat, pertsonako bat, hemen sartzen dien espagetiekin, ez dakin irrazioa da, ze batzuk borobila daukate eta esate oso, hori da, batzuk hor hori bakarako sartuko dira, baina, hemen, lau. Eta hemen, daukagu aukera bat, egosketako ura gehitzeko, edo espagetia beraiek ura eraman guten, ez? Hori da. Eta, orduan horrekin, behin saltza bat. Politxa, da, ontxe bakin nire errezetia dela. Baina, behitu, zuri eskatuko zut. Hau, nahazten joatea, zenia rautzen bila noia euskaiura, daia, zerbitzatu ingo zuzenian. Vale. Biteli, nola oso porretan? Uste dut Malasiara. Malesiara, hemen gertu. Aizarna zabal eta gero hor bertan. Txak. Ta zu? Ni Sardinia noa. Hola. Bai. Ekarriko estazu. Oporretatik bueltan, hango Italiako gastronomia ekarriko dizuego eta ea zer... Oparitxo bat ekarriko estazu? Oparitxo bat, ostra. Gaur, alfajorea janditu zu, nahi duzu. Bueno, Sardiniatik, zea pasta holan berri bat, bitxi bat ekarriko zu, edo, ez? Bai, edo lako osagai berezi bat. Venga, ba. Nik Malasiatik, betxu, apuntako nasolako sukaldaritza ikastaro batera, eta karriko zute errezetan bat goxua. Vale. Atarko estazu plater zabala, bueno, horrek sakona. Bai, zuri gustatzen zaizuna. Nik honei beti gaina pastan platera ditzotzat, eta gorringuetan ikuste duzu, kolorian bebai nabarmentzen die, bueno, honek iluna badiela, eta texturian, hemen ez dakit kamaran ikuste daiken, baina honek ikusten die gogortxua duzela. Orduan, hau da pastaren platera, eta hoi izango zen, garai baten, etxeko pastaren platera, hau bai dala, klasiko handi bat, eta honek, hauek nintzot apurte zina zirela. Nik ikusi izan ditute erortzen, eta hori bai, batzuk, 6. botean, ja justu harrapatu behar zer, crash! Da ematen du, ernegu bat horrek. Dios! Ja. Bitu, razio bat, eta holan. Hori da razio bat? Da razio bat, gero, 2. platera aukiteko, da hau lehengo plater bezala jandozu. Vale. Holan, mokadutxo bat, entxalada bat. 2. platera eta postre alfajoreak. Vale, eta gorringoak gero, erdian. Hori da bitxusako likatxu dagoen. Eta erdian,
Holaxe. Toki pixateitela noa hemen. Gaztapurua gehiago. Piper beltzapura gehiago. Eta, hemen gure katxo EPP pasta arrautzarekin. Eta ontxe, programako politena. Ja, arrautza gorringoa da, ja, Eitu arrautza apurtzia, ikuste duzue, zelako krematxu dauen. Oina zo ingo duena, ez? Jaro, eta honei be, saltzai laguntza dut, azkenean, soja saltza dauka, arrautza dauka, eta lehen jarri dutzagun gazta, eta piper Eta hain zer lortu duzu nasketa honekin? Karbonara antzerako bat, itia. Azkenean dauka, karbonara dauka berdin-berdina, arrautza gorringoa. Gazta, Hiru piper gerra, ez beltza. baina? Bueno, vale, baina bestela, barazki jalea, ez veganoa, barazki jalea izango zen. Bai, Aukerao, bai, izango zen. Hala ba, Orduan, zuretzako. alde batera, altzatu pixkat, berriro bera. Edo ingo haula dama hierba gundo esela? Ez. Horretan goiaz, eta batia. Oso goxua, Ikutu krematxua, Bai. ikusgarria. Eta kasixa emototzana eta piper beltzan pikantia. Da, benetan plater bat? Bai. Oso gomendagarrixa. Da, oso gomendagarrixa bai, opor politxak izatea. Iraian mesedez, bueltan izan gurekin. Eta, ez eskerrik asko, beste urte baten gehiago hemen, gurekin egotiarren. Eta orain, opor ononak izan, disfrutatu, deskantzatu, nekatu nahi duzuen nahi, baina irailean, etorri gurekin txorenean. Gu hemen izango gara. Agur!